Gaurko birpentsatzen jardunaldien barruan nahi egokitu zaiten gaia da errepresio eta jazarpena lan munduan. Ni pixkaz jorratu detena da, bizigean eredu kapitalista eta patriarkal honen baitan, sinestarazin edegutena da bestelako alternatibarik ez dagola, alternatibak egon badaude, aberastasun banaketa egokiagoaz hitz egin behar da, bestelako eredu batetaz, eta hori da laben ambizioa, ez? Gertatzen dena da, ambizio horretan gaudenak sistemara ekarri egin nahi gaituztela, integratu egin nahi gaituztela, eta sisteman integratzen ez dana, erasotzen da, jazarpena pairatzen du, eta horregatik aztertu detena da, hiru ikuspegitatik ze jazarpen mota pairatzen dugun lan munduan langileok eta lan bezalako sindikatuak. Batetik, lan harremanetan eman dean aldaketa estrukturalak aztertu ditut, lan harremanen antidemokratizazio bat eman da, bestalde batetik borrokaren kriminalizazioa ematen nahi dana geroz eta gehiago tareagotu dana mozalega indarrean sartu danetik, eta hirugarren elementu bezala kontratere sindikalintzan kontrako erasoa aztertu dut, ez? Pixkat herrialde desberdinetan nola ematen dan aztertu dut, gehiengo sindikalak desberdinak izanik patronalan beharrak ere desberdina dialako eta ez dalako guztiz berdin ematen Nafarroan edo EAen.